De Valde Festa! Preparatzen de! Ezerrez eta festa. Ostiraleko bonus traka. Aeka. Gaur, Uxue Apaolaza Larrea. Nik nahi deta! Otarrainska. Bat. Irakaslea zebilen itzbilea Gipuzkoako herri batean. Zein itz behar dituzte hizkuntza bat ikasten hasi direnek? Zein mundua izendatzeko? Eguneroko bizitzan ibiltzen dugun mundu osoak metro kuadro gutxi ditu. Ez ditu asteroideak behar eta asko ordutegiak. Eta janaria. Janariaz denok hitz egiten dugu. Irudiak, hitzak, unitate didaktikoan. Zerba, ziazerba, orburua, txitsirioa, berrengorria, uraza. Erosketa euskaltegian egin ahal izateko. Zailago fruta dendan. Hoie guztiak, gehiago, eta otarrainska. Irakasleak barre egin zuen. Bere ikasleen, bere, eguneroko mundua, eta langostinoak. Otarrainskak. Imperio Austro-Hungaro gogoratu du. Berlangak bere film guztietan jartzen zuen aktoreren baten ahotan, gero eta algara sakonagoa sortzen zuten testu inguruetan. Gogoratu zuen beste itzura ere, Mary Poppinsena, Superkalifragi eta abar. Irakaslearekin hizkuntza ikasten hasi ziren ikasleen eta irakaslearen beraren eguneroko munduan, beraz, azten hasi zen hitz bat, klasez klase. Berez, ezertarako beharretzutena. Otarrainska. Bi. Hiru urtez, maiz hitz egin zuten klasean janariaz. Erosketak, errezetak, jatetxeak, birziklapena, elikadura osasungarria, egin zituzten hitzezko dominoak, gurutze gramak, memoriak, izkizopak, urkatuak, simulakroak, leksikoaren mila errepaso, klasean. Edo zein txokotan, edo noiz, otarrainska. Eta, hala ere, urte eta erdi kosta zitzaien ikastea. Irakasleari bakarrik egiten ziolako grazia. Gero, ikusten hasi ziren. Kontziente ziren otarrainska hitzaz. Arto eta oilasko artean. Eta hiru urtez, maiz hitz egin zuten klasean janariaz. Triste, pozik, hotzak, lotxatuta, barrez, zutik, eserita, otarrainska. Eta klasetik kanpo ere, arrandegian, otarrainskak ikusten hasi ziren. Lehen ezer ikusten ez zuten lekuan. Besteek, langostinoak baina ikusten ez zituzten lekuan. Eta barre txikiak egiten zituzten. Hirugarren urtean, taldea hainbat arrazoiengatik banatuta, irakaslearekin orduko bi ikasle baino ez ziren geratzen. Eta hiruhilekoan hiruzpalau aldiz, otarrainska zen erantzuna. Eta agertzen zenetan, eta hirurak ikasgelan bazeuden, astroak beraientzat lerrokatu zirelako, beste inork ulertzen ez zuen irribarre inozo bat egiten zuten. Algaratxo bat noizean behin. Hiru. Itzen beharrik gabe, bazekiten, ikaskideak, ikasleak, telefonoa eseki aurretik ere. Eta bapatean dena zen taupada. Eta azten etzen izerdi fin. Eta isiltasun. Eta irribarre baten ezaugarri guztiak zituen, bekainengatik izan ezik agian keinua, minezko kontrakzio bat. Eskuren bat abiatu zen ikaskiderantz, besora, izterrera, baina etzen iritsi. Minaren amildegiaren aurrean, izuzko edo prudentziazko keinu. Eta sei bat hizkuntza, zortzi bat burutan, mutu. Hitz guztiak armagabeturik, min estandari erantzuteko. Bat bakarra esan zitekeen. Bat bakarra zen nahikoa zehatza. Momentu hartan, beraien artean,
Esnebideko metro kuadro haietan, hitz horrek bakarrik esan nahi baitzuen, esan nahi zuen, otarrainxka.